Gezurra. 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 Zurikeko unibertsitatean burutu ditu ere psikomagiaren ikasketak. Hans Pertsen maisu handiaren jalatzen dira sutxoa naiz. Eta energia telurikoen dekodifikazioan aditua Pertsen bitartez. Pertsa baten bitartez esan nahi dut. Metodologia honen bidez, gezurra, zure bizitzako gezurra lokalizatu eta suntsitu dezaket. Bai? Bai? Asko pozten ezu ezautzeaz. Xeri. Gotzalean. Bueno. Lore hau zuretzat ekarri dut. Marxitua dago natura bezala. Zer ekarri. Nire lanean hobetu nahiko nuke. Egunero ikusten ditudan ume gisa hauek. Familirik gabe. Ni enpresaria naiz. Bueno, zautuko nauzu ezta? Enpresaria naiz eta, bueno, langilea ere bai. Langile fina, esan duke. Nire bizitzari buruz hitz egin nahi nizuke. Betidanik maite izan ditut animaliak, bihotz-bihotzez. Beitu, hemen eramaten dut, izurraren ezur bat, nire bihotz ondoan. Eta asko sufritu izan dut beraien sufrimendua gaitik. Bueno, nire gila zan launegatik etortzen. Sumatzen dira kalean daun desidia puntxo horrek zera bat matxakatutanaka, eta pixkat egi bat emilean atorrek. Zure pixka bat. Pertsarekin hasiko gara. Ados. Oengo gazte jendiak zer jakingo zer dan kalia, zer dan bizitza. Ik badakik zertzan noen desidean kalea ateatzea, dana sutan zeo. Toain 15.000ko historiak autogestilua nik inventatu nien. Nola pasatzen duten esterminioko granja horietan. Barazkiak ere ez ditut hil nahi, baina hilean behin dutxatzen naiz. Ez dut uste beharrezkoa danik, baina batzuetan jendean artean ibiltzeko halako sakrifizioak egin behar dira ere. Denak etxerera emango lituzke. Hainbat eta hainbat ume. Egunero ikusten ditut. Familirik gabe, gurasorik gabe, etxerik gabe. Nire nahi esango litzateke. Nirean bezalako etxe batean bizitzea. Gezurra! Droga, gustoko azkatela. Ja ez. Nik uste bizileikela eguzkiaren izpiletatik. Gezurra! Langile horien ongizateak kezkatzen nago. Gezurra! Kosmosekin orekan bizi naiz. Gezurra! Batzekian ere papera zein dan gizarte honetan, herri maila referente dutxana. Gezurra! Kazkabarra eribazun ere hortxe biltzeretan. Umeak denetan ditut guztoa. Denak etxera eramango lituzke, den. Kyoto ekarri nuen herrira. Intrusua. Den. Nire bizitzaren esperientzi zoragarriak. Gezurra! Txikitatik.
Umeak denetan ditu. Gezurra! Gezurra! Hostia. Bihotz bihotzez. Juventud de mierda. Gezurra! Tolomiu, dotorea, zer duzu? Tolomiu, dotore, Tolomiu. Egian arrazoia duzu. Egia da, gezurra da. Txuleta asko gustatzen zait. Eta solomua, eta txorizua, eta txistorra, eta odolkia. Bai, gezurra da. Baina, tira, ze importa du? Egia da gezurra. Horren besteako alda. Bai, gezurti naiz, eta